entzuten osoia da, a ber, konprobatuko dugu dira baten. Vale, delaia dela eta 3 minutu falta dira, bueno, itxarango dugu pizkatxo bat. Teorian Twitterren behar badaia agertu da tuita. Dago 3 argitaratuta. Vale, eta hemen jartzen ditu oraindik. A ber, kargatzen dau. Vale, teorian entzuten osoia da, a ber. Vale. Primeran, igual soinua pizkat potolegi dago, itxoin, ratu naizela. Jetxiko du jokoaren soinua, segundutxo bat, vale? Opciones, audio, jetxiko du volumen principala. Vale. Hor hobeto, hor askoz hobeto, beto entzango nauzue, hobeto dana, a ber, konprobatuko dugu dira bate. Jetxiko du jokoaren soinua, segundutxo bat, vale? A ver, opciones, audio, jetxiko du volumen principala. Vale, hor hobeto. Vale, hobeto entzango nauzue, hobeto. Bosgarren saioa, tuitaia bota da, jakin dezazuen. Eta bueno, besterik gabe, hasiko gara, gutxi gora bera 5 arte dugu gara hemen, pasatuko dut eszenaz. Orejoko ikusten duzue. Txoin. Hor ondo. Venga, ben gaude, utxiketuen tokian ez dut SBS egin, egia esan da. Ez dut eser ikutu. Vale, hor dago dena dagoen bezala. Utxiketuen bezala, ostia, zako etxetxo elegante. Eta bueno, bi orduko zuzena edo, gutxi gora bera. Ea zer egiten dugun, nola handitzen garen, eta bar. Petrolioa dekogu, trenak dekogu. Iaia urperatzen dugu bentrena, baina bueno. A ber, urrengo nivelerako falta zaizkigu 1000 pertsona eta ematen digu zentral nuklearra. Ondo, itxasontxea egitea gustatuko leitzaitake, beratuko dut momentu zuaten doa goazen maileguen mobidataz. Bale, hau eskatu dezakegu. Eta hau bere, ondo, baina hau ez. Bale, hau eskatuko dugu. Bale, gelituko dut denbora. Eta ingo dugu itxasontxiena. Hemendik, a ber, hemendik, hemen. Primeran, bale. Hau badago, orain zer behar du konexio bat ez, errepide konexio bat. Bale, ondo, orduan, errepidea. Ingo diogu politago dela. Hola, kostatit, hor, pizkat elegante. Onarte. Hor. Vale. Vale, hau guztia izango da, gune berbera ziurazki. Baina, bueno, momentuz ez. Momentuz erotxeko dugu, lortu dugu ja. Behar du, klaro, ura eta, joder, egia da. Ura eta elektrizitatea. Garrantzitsuena. Vale, Hendi botako dugu, zaituko gara pizkat kostatik eramaten. Hortz. Primeran. Ondo. Eta listo. Panel de presupuestos, bueno, vale. Coste de mantenimiento, todo funcionamiento normal. Ondo. Vale. Ondo doa. Itxasontxa egin dugu, hemendik hartzen dugu energia. Bito, ura espian sartzen da, iaia. Ui. Hau ja ez. Gure presa, berzelan guazen uraz eta elektrizitateaz. Elektrizitatea. Bueno, oraindik pizkatxo bat dekogu, ura, zelan. Bueno, pizkat oraindik momentuz dekogu, beraz ondo. Eta, nola gogoen guztia industria. Hendik erekin egin berko genituzke be, jendea etortzeko.
Ez dakit nun, igual, justo trianguletxu hau erbiltzen ditugu etxak eraikitzeko. Behar bada. Nekogu ura eta elektrizitatea. Mendik hartu dezakegu eta pizkat hona ekarri. Hori hona da. Bale, saiatuko gara hemen pizka bat eraikinak egiten. Guzti hau. Zonalde honetara jendera ekartzeko. Hona lan egitera, bizitzera eta bar, klaro. Hemen kriston biztak daude. Osea, ezin dira kesatu. A ber, mezu ekartatzen da zekin keriekin. Horretako bat jarriko dugu hemen. Hasi. Hor, primera. Zikin keri horiek pizkat batuko dituzte eta... Ondo da, lasai. Pizkat bizitza... Onditzen doa. Eskaintza, baina bizitzeko eskaintza. Hortza adibidez, arte eta orain ura. Bueno, ura badago iaia dena, baina bueno. Hortze. No hay suficiente dinero, qué cabrón. Diru gabe geratu naiz. Eta hortze. Hori da, hor, primeran. Hemen zubia egin dute. Zubi simple bat. Polita. Jendea ez da, sartzen da momentu oro, erlira, itxerakoa da. Gora, hasi den gure herria. 4 pertson izatetik lehenengo saioan. Orain danara, flipandea benetan. Izelik egon. Zenargoaz, 30.000 Ondo. Igual egin beharko denuke tren linea bat herrian zehar, geltokiekin. Claro, baina nola egiten dugu. Eske, metroa atletarako dago. Metro asko zere simplagoa delako. Endeko metro linea bat. Lago geltokiekin. Eta zonalde berrak bizkat apartatuak eratzen dira. Baina, bueno, momentuz hemen bez da jende asko bizi. Petrolioa dago ematen duenez. Hor pestutzi nuen. Petrolio desentea dekogu. Kenduko dugu beste industria bat sortzeko. Industria gehiago dekogu. Hemen behar badatxe bizitzak eraikiko ditugu hemen ikutxira. Ez dakit. Topista hor herri erdian. Behar bada hemen beste urtegi bat egiten dugu. Elektrizitatea ateratzeko, nahiko ondo dagoelako. Hemen pizkat marea gore egingo dago, baina bueno. Energia behar danean hemen nik egitea ez dago txarto. Plaz. Pizkat zonalde guztiontara komunikatu egiten gara. Ez da hundiago mapa, ez pentsa, Ez dira etorri horreinik itxasuntxeak etorri larritzen, no. Bestea da turismoko itxasuntxiak. Ruta. Turismokoa polita izango litzateke hemendik edo egitea. Baina, bueno, ezkazakitu ondo nola dijoan guzti hau. Hemendik ematen du konektatu aldala. Polita izango litzateke hemendik egitea behar bada. Diru gehiago deko gunean, zer magotea du, 80.000, hostia. Etxe bizitzak orain hasi dira gora egiten.
jarriko dugu, hasiko gara hemendik jartzen. Hau, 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 hau guztia, baia. Eta hor utziko dugu, hau, eta hau adibidez. Eta etxe bizitza gehiago. Hala, listo. Pizka bat demanda dagoela oraintxe bertan. Hemen be, sakontzontxeekin arazoak de koste. Jarriko dietago hemen. Ja, ez zaizue gustatzen, baina, bueno, industria gune bat da, eta guzti hori atara behar duzu, eta hau baina elektrizitate ematen dit, beraz. Ondo. Ai, kaka egin da nau. Ama. Kaka egin da nau benetan, Zenaldi honetan, ostia. Besteko gomendik egiteko, polita. Eraikinen bat, hau polita izan letzatek eraikitza. Dago eta 5.000. Zer da hau? Teatro de las Maravillas, son nire eta 5.000. Pizkata aurrerago botako diogu abiadura. Baitu zerako modernitatea. Polita. Txea da, ondo egin da joko hau, esan osan mesedez. Horein streameko berapenak direla eta guztien baduzue benetan. Egon da, egon izan da dula gutxi berapenetan uste dut. Eta netan hau da, joe. Joko polita benetan. Hau kezeko elektrizitatea. Zai heltzen. Normala. Hendik aterako dugu. Hotxe. Hemen. Eta hor. Eta lan ez dugu zera, gune askorik kentzen. Esango elektrizitateaz. Laura 108 voltio eta egiten 108 vale, ondo. Laura, ondo. Vale. Primeran. Primera ondo den. Behitu itxasontzi bat. Primeran, oza... Ostia. Zenbat merkantzia, ez? A ver. Egingo diogu hau, oneri bakarrik. Oza, berentzako espezifikoki. Ondo. Desierto ez, lasai, joe. Badaude soetxak, baina, bueno. Industria guneak. Konprobatuko dut dena ondo joatea momentutxu baten, bale? Barkatu. Ida bat izango da. Dena ondo doa, eta abar. Bale, ondo doa. Misión principal. Vale, ematen du ondo doala. Vale, jarraituko dugu. A ver, ondena ondo doa, beraz. Jarraituko dugu aurrera. Hortxe, venga. A ver, zer edako, ostia, diru, ostia. Zeman diru bat dugun bat, engenduko dugu maile gutxu hau. Ja, azteko ondo. Eta gero egingo dugu beste itxasontziarena, bale? Zera, komertziala dana. Bale, hortxe.
Nuestra ciudad ha ganado el premio de la ciudad más bella. Oh, ze polita. Ez ditut nahi lurreren momentu. Zonekin, zoran daukat. Hor doa beste bat. Eta, hola, venga! Hori zen litzateke accidente. Claro, claro! Derrape hori, vamos! Super legal izan da. Hostia puta. Joko berenak be, dekote arasak batzutan. Pedazo de derrape ginuen. Eta mola homila, ondo goaz, ondo goaz. Ondo goaz. Ondo doa dana, mila, bale. Hortz. Ui, derrape hori. A ver, hau ingo dugu. Mendik. Hortz. Hortz bertan, ondo. Behar du errepide konexio bat. Mendik, ona adibidez. Eta behar du ura eta elektrizitatea. Ba, adibidez. Hau, ona dato, eta mendik. Onaino, eta orain, ura. Dugu hemen hau, eta onarte. Hor, primeran. Eta listo, eta feriak be baditugu. Beraz, turismoa bizka bat gora hasiko da. Eta hori beti da ona. A ber. Bizitzak pikutara botatzeko. Ostia, galtzen ari gaude herritarrak benetan. A ber, Tuko gara pizka baten horrenean jartzen. Ematen nahuela, krisalditzo bat heldu zaigula. Titerrak bera egiten dutela. Ostia, fuera. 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 Fuera, fuera, fuera. Oiba! Errepideak kendu dut. Hostia. Vale, egon. Hortxe. Afuera. Fuera, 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 fuera. Fuera. Zoitzaile gehiago behar ditugu ikusten dudanez. Fuera. Eta hospitale gehiago. Fuera, fuera. Fuera. Mamma mia. Fuera, fuera. Fuera. Guzti hau. Hostia. Amatxu bedinketu ez, gertatzen ari da hemen. Egurra jaztau ematen dirua edo zer? Hostia puta. Opa, kendu dut bandei, bueno, berdin hau. Zote langileak edo zer. Gazte beste gozo hobeagoetara. Urbilago edo, eta guzti hau pikutara doa. Unibertsitateak eta bar joan bergara prestatzen, porque bestela aquí zer nolako nivela dekogun alde horretatik. Hospitaleak. No, eske hau, eske pentsala ez garestiak dira, osea. Hemen pizka bat, dena pizka eta astuta dago. Bentsatau dena garestia dala. Zultzaiak, eske gune guzti hori, hau, bueno. Baina uste gune guzti hori behar ditu zultzale barzuk emergentzioki. Tuko ditugu biak. Zultzaiak, hengo dugu hau zultzale bazetxo bat hemen. Hortze, ondo. Polizia. Polizia ondo doa. Vale.
Baina utzi dugula tokitxoa, adibidez, hementxe. Adibidez. Nahiko ondo da, baina, bueno, da espada. Hortxe. Eta... bi unibertsitate ditugu hortik, hemenik bat bera bez, bueno, hor dago bat. Bat hemen. Eta orain dirua behar dugu berriz ere. Ez denbora aurrera. Piskat hobetu dugu, zaitu gara hobetzen, ea gora egiten dugun. Estela, putada. Benetan. Edona da herria aurrera ateratzea. Ia azkenengo saian joango zaigu herria pikutara. Eta tiro egingo dugu bertan bera gure buruak. A ber. Ia dura pizkat gehiago. Galtzen gaude herritarrak, abitu. Ematen du gorra doala. Baina galtzen, alanda ere, galtzen gaude. Herritarrak gaurtzen gaude. Zaki zergatik. Baina, pikutara joaten ari zaigu dana. Txarra eta ona da hori, eske... Horrekin bizkat konpontzen dugun, osea, bai, usaina eta bar, baina gutxienez... Joder, garbiketa arazoak bizkat konponduko ditugu. Berbada hori da arazo gehiena. Zaki. Eta haude galtzen pilo bat herritar. Benetan. Hola, ostra. A ver, teneko dugu hau. Osea, gaude galtzen pilo bat, baina pilo bat, Erritmo deskomunal batetan gaude galtzen herritarrak. Asko saltzen dira, baina asko ateratzen dira, Osea... Ematen du hor bizka bat hobeto goazela. Joder, es que beitu. Ya. Cago en la leche. Claro, jendea ez badago. Ba, ez daude, osea, jendea joaten bada, lanpostuak libre geratzen dira. Eta hori kriston arazoa da, igual gehiagia zinaiz. Orain ez du ematen denarako. Esteko dalako... herritar demanda. Esteko danez, herritar demanda. Epo. Ez zure egin dezakedan, herritarrak etortzeko pizka bat. Lehen aldetik. Servicios consumo eléctrico. Claro, es que guzti hau ez daukat. A ber, hau zelan usten gaituen gure diru sarrerak. Vale, zumo de agua. A ber, hau. Uste honekin ja lortzen dugu jendea etortea. 1000, 2000, 1000... Hostia, quieto, fuera. Ezin dugu hori onartu momentuz. ¿Pero qué me estás contando? A ver, Egon. A ver, saiatuko gara. Hau adibidez. Mila más 6.000, vale, hori ondo ematen dau. 8.000, vale. Vale, transporte público gratuito. Saiatuko gara honekin, a ver. Doa más 6.000. Bueno, ematen du zaiola. Reciclaje.
A ver, hau. Lasai, lasai. Horretan nabil lagunok, horretan nabil. Mabila, bueno, 11.000. A ver, itzuliko dugu beste kreditu hau. Bueno, ematen dut mantendu egiten dala. Hau, ea hau. 9.000, 8.000, 7.000, 6.000, 2.000. Hori ezin dut egin, hau pikutaren baialtzen dit, presupuestoa. Completamente. Vale. A ver. Hostia, ezin dut orduan. Ole antitabako. Parke soziaztu. Hau, adibidez. Ea horrekin ondo doan gauza. Pizka bat hobeto ikusten dudan, ez? Eitu positibo, ja, ondo. Presupuesto servicios. Hau. A ver, hau. Hau, nube mantendu dezakegula. Un espacio, la industria. Desde los edificios de la zona industrial. Ea hau. Honekin pizka bat konpontzen garen. A ver. Bakarrik gune industrialak dira. Herritarrak irabazten gaude. Beraz, ondo. Pizkat jetxi du, baina, klaro, konturatu behar gara, galtzen duguna, pizkat errekuperatu egiten dugu, hau irabazten dugulako dirua be horrekin, beraz. Horretatik ondo. Hemen, hor, elegante. Adibidez. No, 9.000, vale. Vale, maten dut mantentzen garela. Eta ea hau ere lortzen dugun egitea. Rekin be nahiko jendea postuko da, etxeak gehiago balioko dute eta bar, guri pizkat faktura pasatuko gaitu, baina bueno, zera, hor mantentzen bada, 10.000, jisten doa oraindik, 9.000. Ezken nahiko etxeizitza kantitate desenta dekogu. 9.000, hor mantentzen dira, 10.000, hortik, ondo. Vale. Kenduko ditugu pizka bat industrak eta hauek, pikutara joan direna. Zonale guzti hau, adibidez. Neko herritar farta dekogu, orain, ematen du, ja, positibo gaudela herritarrez, ja, pizkanak azartzen diren, industriak agertu eta gauden beharrak asetu. Pizkat. Fuera, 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 fuera,
Fora, fora. Tocan fora, fora. Fora, fora. Fora, fora. Fora. Fuera, fuera, fuera. Fora, fora. Fora. Egin ez dago peskaltere pikutara joaten ari dira. Vale, hori beteta dago, putada, epa, datu naiz. Oficio no está vacío. Quiero ser como tú. Afuera, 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 afuera. Vale, a ver, saiatuko gara orain egiten hemendik, etxe dugula tokitxoa. Egiteko beste hau. Ostia, nahiko handia da, ez pentsa, Ostriz. Ba, hemendik egingo diogu, alba dugu. Bidezgun honetatik. Karretera ja, eta hemen dago karretera albo bat. Egun honetatik igual. Hendik egite igual, polita esango ditzateke be, Esko bat, semalde guztiontara... Ez, baina... A ver... Bera, bai, batzuk kanporatu ditut, baina... Ongizate publiko baten gatik, beraz. Ongizate publiko bat dala eta... Tolan beste toki batzuk mugitzen dira eta... Bizkat, toki saldatu, eraikin berriak sortu... Guzti hori. Ongizate publikoa, baia. A ber, bitartean, miratuko dut pizka bat. Vale. Zelan dago guzti hau. Bueno, ez guaz txarto, Ez pentsa, pizkat... Arazoa konpondo egin dugu, legekin eta bar, osea, ondo, ez dago batak etxarto, konponbidea. Pizka bat beharrak edo jendea etortzaren nahiak eta bar haunditu bar da oraindik, baina bueno. Ez dago eskaintza hori, ez dago pizkat galdu dugu. Egin dezakegun oraintzatan gauza bakarra edo itxarotea da. Desta, gente edificios abandonado, lasai. Horren botako ditut. Twitterretik nahi baduzu eso zer esan, aprobetxatu, ez izan beldurrik. Nik mugikorraren bidez ongo naiz konprobatzen Twitter. Lasaitasun osoz. A ber, guzti hau hemen ere. A ber. Fora. Fora. Kriston putada bat da, baina... Egin beharra dago, nizan behin. Fuera. Fuera. Ez galditu nago jendea gero eta jende gehiago datorrerako. Egun ez dakit munde monte sartzen diren pertsona berriak. Eraikinak... Komendatuak, bale, baina... Eta jende gehiago dator, orgun non baiten sartu behar dira. Opa! Liada padre. Vale, a ver. Hau, kanpora, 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 fuera, fuera, eta fuera, eta fuera, eta fuera. Egiten da buena.
jendea ez izatea. Piskat, rekreazio eskaintza dago. Behar bada hemendik piskat errepide bat botata. Patxatuko dugu tokitxoa. Egingo dugu eraikin berezi hori hemen. Hau. Hostia, alako eraikin puska. Jode! Alako eraikin puska, la ostria! Hostia, flipatuta geratu naiz oraintxe bertan eraikin puska horrekin. Joder! Vale, honetatik arazorik ez. Piskat zagoa, piskat tontortuta dago, oraintxe bertan. Ingo dugu, hau, momentuz. De construir las acciones por toda la ciudad, mola. Hostia, la eraikin puska, Jode. Iber dugun dira eskola gehiago. Eta utzi behar gara txorakeritaz. Non sartzen den eskolatxo bat hemendik. Bitu, bitxe. Bueno. Putada, baina, bueno, ongi izateagatik. Beti. Beti ongi izateagatik da. Bitu, pizkat eskaintza hor gora doa. Ondo. Gabil, ondo. Bitu hor. Bitu, ikusiko duzu zuzenean, zer derrape egiten duen. Egin duen derrape hori. Enkaiatuta. Puma, eraikina bapurtuta. Osea, hau izango litzateke kriston akzidentea, benetan, Horako gauza pizko bat hobetu behar dira. Mesedez. Paradox. Jokoa bikain dagoela, baina... Jokoa bikain dagoela, baina... Horako gauza, txo. Se está acumulando berriz. Serious? Are you serious? Are you fucking kidding me? Me cago en la ostra. Beitu trena! Ai! Ordoa trena, eta ordator beste bat. Ui! Joder, erakin puska benetan. Joder, erakin puska. Flipatzen nago oraindik. Erakin puska honekin. Beto. O sea... Estás durante la semana pasada 4. Bueno, aurikularrak bat dituzu, ba erosi. Ahora. Ja, oraindik nahiko hartutxoa da. Miretxin, 20.000, hostia. Lortzen dugun hauetako bat. Hau adibidez, lortzen dugun hau jartzea. Zendara izena batean. Oden eskaintza. Ikotzen ari dala batean, baina itzela. Vale, hortxe. No, zenbatu adoena, 6.000, 5.000, 3.000, 2.000, jode. 6.000, 8.000, igual kendu behar dut berriz, 7.000, ostria, 8.000 hor dirudin mantentzen dela, bai, ez, bai, hori ematen dau mantentzen dela, 8.000, primeran, guretzako beto. Gaina erakargarriago eragiten du gure, bilakatzen du gure herria, beraz. Inoiz baino beto. Haude. Pizkatu.
hemen industria hau, pizka bat, unotxo hau. Hori ondo zegoen dut hau. Bueno, hori da. Fuera. Hostia! Hostia, hemen dekogu liada, ez? Vale, oso ona rabote. Lengokoa berriz egiten. Que bueno. A ver. Fuera. Egurra pizka bat krisialdi... Opa, ala, ondo. Epale, joan zaidala berriz eskua. Egurra pizka bat krisialdi larria izaten ari du, hori txartasun aldo honetan. Petrolio ondo da, baina... Petrolio beti ondo doa, petrolio da. Fuera, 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 fuera. Fuera, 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 fuera. Fuera, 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 fuera. Fuera, fuera, fuera. Egurra mendik pizkat ikutara joaten ari da. Campora, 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 yep, campora, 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 fuera, fuera, opa, ataque una sorere, campora, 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 vale, uff. A ver, hemen zer da... Mamma mia. Bera birerekin zara hauek zara jauntze bezala, ez dakit, osea... Fuera... Opa, hau derratu naiz. Tamen zertan burua joaten ari zaitu eskatxo bat, venga... Pizkan larriena kendu dugu, Ja. Ja. Pizkan larriena kendu dugu, hor behan beda hor pizkat movida, baina bueno. Baietz, lasai ontxo. Pizka bat eskaintza gora egiten ari du, beraz. Pizkat gora egiten duenean, behar bada, hemendik. Pizkat gehiago berekiko dugu, hemendik, igual, behar bada. Zunalde honetatik, pizkanaka, pizkanaka. Ez dakit, hola, pizkat gune ezberdinak. Ondo, ondo da gauza. Vale. Zer ekin gehiago ditugu, inda daude. Tasa de desempleo superior al 50%, lol. 1000 edificios abandonados en la ciudad. LOL. Construye 7 unidades de universidades. Hori naiteke. Hor zein da. Zonas de... Hobe, egin daiteke. Zer da industria. Jarriko dugu hemendik, adibidez. Opa, hemendik ezin dut. Kaka. Mentxak da, hotze. Adibidez, holan, aldetxo bat. Nenez, egingo dudana da, onditu pizkat hona. Honain. Gero onditu nahi badut hor trenarekin.
Holan. Eta hemendik. Adibidez. Zeta eta arazo ez. Ura. Hortze. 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 Eta hortze. Eta orain erekiko ditugu hauek. Hemendik. Holan. Erekiko dugu unibertsitate bat gehiago. Hemen adibidez, saltzen bazaigu. Saltzen segun tokian. Hortxe. Eta txeiak ondo goaz, bale. Horretako gehiago hemendik. Eta peskaterekintxo batzuk. Erekintxo batzuk, hemen hau. Los menores. Adibidez. Nau. Eta hemen igual egiten dugu zubitxo bat. Piskat diro horreztuko dugu eta ingo dugu zubitxo bat hemen dikona, adibidez, konektatzeko beste zubi batekin. Okorritu egiten zaitu hor bat batean. Adibidez, osea, ez dakit, hor burura datorkit. Ta ondo doa gure herria, ia 52.000 hurbil gaude, ja da. Orda, pizkanaka gora gure herria eta urrengoarekin lortzen dugu zentral atomikoa, elektrizitatea lortzeko. Ura eskasazten gara egoten. Eki beharko dugu hauetako beste bat. Momentuz. Hementxe, adibidez. Adibidez. Eskat hor urgeiago izateko. Eta 19.000 eta behar dugu 52.000. Logos. Toda la riqueza. Zenbat batu behar dugu 5.000. Hogei milan ja, 2.000 baino herritar gutxego falta zaizkigu ja lortzeko gure helburua. Baten du etxebizitza beharra gora doala, pizkanaka. Dengo dugu hemendik zubitxo bat, bai. A ber. Dugu errepide polit bat. Adibidez. Elegante. Hor, polito, lan pizkatera karriati egiteko. Eta beste zonalde hau honekin beste zubi baten bidez konektatu egin dugu. Beraz, primeran. Zonalde guztiago gora doa. Gorantzan doa, agudo kapitala. Ostia, lako eraikina, ostia. Eta lapurdi, beti dago apala. Hala, venga, berriz ere, zura emak egingo dago oraintxe bertan. Eta 2.000, ostia. Benetan miserable, cuadrupe jornala. 1000 voltio, osea. Gran centro comercial. Estoy en un aeropuerto, hostia. Ja, baina orainik ezin dugu. Segurazki izango da abukatu ostekoa. Portzeto, zeran goaz elektrizitatez? Berbada, pentsatzen hasi beharko gara beste hemendik segurazki egingo dugu. Bueno, hau ez dut inoiz frogatu egia esan da. Ez dago langune bereziki ona denik. Hemen indezakegu arrebez.
Hori da, bai. Vale, badibidez, hemendik. Gracias, vale, a ver. Ingo diogu mendik bizkat errepidetxo normaltxo bat. Holan, adibidez. Honago, eta orain. Tuko dugu ur jauzia. Ezin dugu. Ah, claro, eske, jode, erosi behar dugu. Vale, vale. Erosi behar dugu hau. Vale. Eta orain bai, vale, orain bai. Egon, ez naiz konturatu horretaz. Eta orain bai utxiko gaituela. Hortze. Ole. Elektrizitatea behar, elektrizitatea dekogu. Hauen sos. Lortzen dugun. Eta mendik, hortze, primera. Orain, hau, pizkat bere egingo du, guzti hau. Eta martxan jartzen denean. Hau, pizkat gora, egingo da, ziurazki. Eta guzti hau bera. Olo, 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 olo. Olo, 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 olo. Ui, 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 ui. Jaurez gainestra egiten digu. Gure... Hostia. 76 negatibo. Cago en la leche. Ah. Ah, 76 negativo, Venga, usted fuera, la pizzera, venga. Ánimo. Esta luzuela. Egurgintza bizkat pikutara joaten dada. Bueno, hala, venga, bantan dut. Ingo diet laguntza den bat eman edo, orain, egin direz. Estela, pikutara doa industria dana, eta industria da... Hala, venga, ondo. Mantentzen gaituena, industria da. Ondo, gabilondo, hortze. Hortze. Apora, au. A ver. Bizitza eskaintza fiskat gora doa, ondo, hori hona da. Onartu beharra dago. Fuera. Bene, arazo pizka bat. Bereziki egurra dago fastidiatuta. Egurraren zera. Fuera. Egurraren mundua dago. Legeren bate, ez gain jartzea. Jendeaz joateko. Zer bero, ez? Eten dagoen kalean. Bueno, etxean dago, baina jode. Izerti patxetan nabil. Fuera. Opa. Zaila da. Ondo, ematea dana. Hostia, alako eraikina. Hostia puta. Wow. Zen polita, zen moderno, zen... Ez berdin, Hostia.
afuera, afuera. Txutan dago. Afuera. Eta legeren baten bidez, lortzen dugun pizka bat, postos. Urbanismo. Edificio zona comercial baja. Vale, venga. Eta honekin lortzen dugu pizka bat jendea geratzea. Hori alde batetik, eta bestetik ematen dugu gora guazela bat batean, no? Diru diruaren aldetik eta estetik saiatuko gora adibidez kontsumo elektrikoa murrizten. Eta lortzen dugu nor mantentzea. Amalau mila, eta bera doa, 3.000 barkatu. 12.000, 11.000, 10.000, 8.000, 8.000, 6.000, 6.000 garetzen da, hor, ondo. Kaka. Ley contra vehículos pesados, no se permite el paso de vehículos pesados, no afecta a las autopistas. Sueltas, vale, hau. Abondo etorriko zaigu eta kenduko dugu hau, kendu dut dezakegulako. Horrek pizko bat irabazkinak emango dizkigu. Eta orain hau be jarriko dugu. Ostia, 53.000, hor, 55.000, ostia. Hori jarriko dugu, orain pizkat bera nabarituko dugu teorian. Edo ez. Hordaki. Pizkat legeak gazlantxitzenak ja jarrita daude, holan vale, uran, claro. Eta hor gaude berriz positibo, ondo. Ondo, gabilondo. Etxitateaz nahiko ondo guaz, baina nengo dut hemendik beste bat. Hemendik ez dakit, sartzen den tokian. Zonalde guztiontarako. Bitu nola inoltzen dan, ze ondo. Ze ondo. Vale. Orain bai energi kontsumoa, bai ur kontsumoa murriztu ditugu. Nahikotxo. Ondo doa. Tuko dira baten Twitterrea zelan zoazten eta abar. Dos interacciones nuevas, biratuko dugu, a ver. Poropom, mogota maika mila. Coño, negatibo berriz hau zer da? 75.000, me cago en. Nik ezin dugu zer egin. Nik ez dakit. Vale, ondo doa dana, a ver. WhatsApp alertzen dagoela, zeik komentzazioetatik hor daude izketan. A ver, negatibo hori nola kendu oraintxe bertan. Ingo ditugu igual, zerai berdetxoak. Ez, hau, hemendik. Tu, ordin botanikoa, ui. Paradoxen plaza. Ingo dugu. Hemen txaretan, adibidez. Hau, hemendik. Karluzeltxo bat hemen. Tenis kantzak hemendik. Hortxe.
Hau, hemendik. Nik zer dakit. Hemen beste hau. Ez dakit. Hemen ezin ditugu sartu, me cago en la óspera. Now. Baita hau. Zer dakit, holan pizkate, jendea posteko. Ni herriarekin ez dakit. Zoriontsuak izan behar gara, jode. Bestela, zer geratuko zaigu zoriontsuak ez bagara. Ez dago dirurik. Urruituko gara, Padoseiko plazara. Polita da, ez dago txarto egin da. Hola, oitu, zelako katxo eraikin. Una vez izango da, behar bada, eraikin abandonatua. Zalpi ikutara bidali, eta ea hau be laguntzen daituen. Ez dago eskaintzarik, ez dago ez dute zer eskatzen, ez dute nahi. Hona etorri, hor dago arazo barriena. Afuera, afuera. Ez dago ezerren demanda, baina ezer. Baina zebez, osea, ez dago, ez da ezer eskatzen. Hori kriston... Eta hau mitxoa da. Vale. Epa. Latu naiz. Onartzea ja, bestela. A ber, ea honekin, bai, ikusten pizkat gora egiten dugun. Baina landa ere... Gota lau, gota mairu... Pizkat gora egiten dugu, baina... Ez da guztiz, jende ez da guztiz animatzen orain dut. Pero dago, claro, eske movida bat da, hau. Adibidez. Netarako berra da hemendik, igual urrunagatik. Hemendik eskat diru horreztuko, neko guia da. Berra da hemen, eske, neko diru guia balko dugu egiteko mekanizazio txikitxo bat. Hemen ingurune honetan. Holan... Fuera. Ja, pizkat, hini egitea. Ja, hori pizkat erakartzen duen jendea. Txeta, jongo naiz. Beira, esan dut ala behiratuko dut, baina ez dut behiratu azkenean. WhatsAppa, baina, ez Twitterra behiratu dut, ondo? Posten naiz gustora egotea jendea. Hori garrantzitsua da. Jendea disfrutatu behar da, bestela.
Hemen dago largota bat negatibo. Ez zer egin. Distrito bat bilakatuko dut guzti hau. Eta holan legeak eta bar sartzen dira be zenbat luan. Ikusten ja beste distrito bat gehiago da. Eta legea sartzen zaizkie, aiei, eta hori behar bada posten die. Posten. Pizka eta hobetu dugu hortze, oraintxe bertan. Vale. Joder, ondo gota negatibo, me cago en la ostra. Me cago en sos. Nik prestatzen joango naiz, guzti hau izango da distrito berri bat. Hortxe. Etxe bizitzak eraikitzeko. Vale, a ber. Henik eta bain errepideak. Henik gutxi gora, bera. Putada. Baina bueno. Hostia. Egin dugula hemen, oraintxe bertan. Hau, kendu dezakegu. Eta jarraituko dugu errepidekin. Putada da, baina bueno, a ver, holan. Hortze. Holan. Holan. Eta beste bat gehiago, a ver. Hemen. Hortze, venga. Hemen autokitxo hauek aprobetxatzeko. Azkenean ez dugu lortuko 52.000 ertzea. Etik monetara. Hau enzoz. Nahi nuen neu 52.000 eta gehiago heltzera. Hau ental. Vale. Eta orain. Tugu hemendik. Hospitalea. Horako gauza lehenik eta behin, Polizia, hor dago, baina hemendik beste bat bada espada. Diru gehiago behar dugu. Polizia. Zer da? Hau zer izan da? Vale. Poliziak. Hemendik bada espada. Eskola. Mailako ikasketak eta unibertsitatea. Vale. Eta orain. Eraikinak. Guzti hau. Ez eta industrialetik hor izan, ba bueno. Eta eraikinak. Naztuko dut hemendik hauek, eskatxo bat. Hortza adibidez. Guzti hau, ba, ez dakit eraikinak. Lantze. Eraikinak. Eran pizka baten naztuta. Hogeita guzteko, nire ustez. Hemen hauek, nik zer dakit. Hemendik eraikin gehiago. Ez
dago demanderi, baina, bueno, hau da saiakera bat. Ea guztia gora doan. Eta ez bera. Bera joaten bada, ton putada. Eta orain uraren movida. Nik aterako dugu ura. Ona. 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 Pizka bat, hortze. Ona. Eta ona, hortze, venga. Ea, honekin pizka zabaltzen garen. Venga, anima. Baten du. Bai ez hor dabil. Gora bera. Gora, primeran, lortu dugu. Tera gara negatibotik, ematen du, hau, ondo izango dela. Kaka! Vale, a ver, torian berriz entzuten nauzue. Barkatu, hil zaizkit justo kaskoak, inagamrikoak ditut, eta justo esan dute. Agur, putatuko zaitugu. Eta puteatu naute. Sin más, hor, venga, fastidiatuko diogu. Ai, venga, justo, oraintxe, zuzenean dagoela. Zergatik ez? Olabrak eta nahi, ja, joe. Ze ondo. Ze ondo dana. Ea lortzen dugun jode, berriz negatibo benetan, me cago en Diogenes. Ai, ama. Eta orain zagua telteldu zait. Cago en la ostra. A ver, zagutxo maitia. Bai? Venga. Elektrizitatean movida guzti hau. Benetan. Hau gertatzen da, dena, pizka bat. Hau hor. Eta gain hau, ba... Zatu nahi dut alik eta gutxin, gendu. Hotz. Eta klaro, ba... handi puta... Roka galtzen ditugulako, ematen du gora doala. A ber, gora doa. Gora doa, azte pizkanaka. Ondo, erekin txoren bat egin dezakegun lan polito, elegante. Plaza, bitu. Plaza gutxinez, alegria pizkate emango gaitu. Momentuz dena erekin eta dago. Hau ez, hemen. Todos los edificios y servicios municipales. Hostia. Beitu, unibertsitate bat gehiago erekin behar dugu horretarako, adibidez. Baingo dugu, unibertsitate bat gehiago, ez dakit hemen bertan. Hola, venga, primeran, lote, zara inteligente. Benetan. Eta behin goaz ona, eta egin dezakegu. Mantén durante 10 meses, vale. Mantendu behar ditugu. Unibertsitateak, hostia, negatiboarekin, me cago en sos. A ber. Guzti hau, pizka bat. Ikutara bidalita orain.
Nalde guzti hori eraikitereko gula, ea orain jendea animatzen dan etortera eta hemen pizko bat industria gorra doa. Behar bada urruntasunagatik edo egiten zuen jendea edo hau, edo zunaletxo hau aurrera ez egitea. Behar bada, ez dakit. Nintzen zaidan teoria bat. Edo gatik daude orain zebertan pizka bat. Eko fastidiatuta. Fuera, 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 fuera. Kanpora, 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 kanpora. Eta ea, hemen orain pizkat industria hobeto doa. Doan. Pizkat dena gora hasi da. Eta igual ondoan bizitzaren gauza horrekin. Bitu, bai, hori da arazoa. Hori izan arazoa, baia, 1000 pertsonek galdu ditugu, Ez pentsa, izan dugu kriston aberia. Oraindik daude gunetxo batzuk. Zer motatako... Zen unibertsitatea. Badago de martxan unibertsitateak eta beraz, lasai. Gutxo batzuk, atartzen ari dira betiz ere. Edo badua gora. Hori hona da. Horrek esan nahi du hurbiltasuna eta olako gauzak garrantza dekotela eta beraz alik eta denbora gutxien herrian zehar mugitzeko hobeto herritarrek erakargarriago izango dute herria. Uste norintza bertan pizkat industria gora doa, hori berriz pizka bat bera, ordoa, kilikolo, batzutan gora, batzutan bera, oso justu. Jendea dator, ez dator, ez da guztiz hau sartzen etortzera edo, ematen duenez. No, pizkandaka badoa gora. Netxo guzti hau. Zuen baimenarekin, konpratuko dita baten zelan doan zuzena. Espaldiko partez ez duela begiratzen eta. Momentuz, inkorrekto, misión, vale, behar bada lag pizka bat dekozu, lagunok. Beraz, kontuz. Barkatu, alan bada. Behar bada hori, lag pizkateko zu, baina bueno. Behin baino gehiagotan. Vale, Xabi. Joko oso ondo dago, bale? Ez dezakezunez, bai grafikoki, bai super ondo dago, bale? Ditu gauza batzuk, benetan, adibidez, bagoaz kristalezkorekinetara, bale, ikusten baduzu, barkatuen berandu guztagatik, por txerto, ikusten baduzu, adibidez, hau, zera, argiarena, oza, nola, mugitzen badugu kamera, irudia aldatzen du, bale? Esaten zaiona gazteleraz reflejos, iluminazion dinamika eta alakoak, bale? Osea, gainera dekote egin dute nolabaiteko maketa efektu honekin dagoela benetan, osea, primeran, osea, superpolita da. Erosiko baduzu, ez dakit erosik baduzun edo ez, Steamen begiratu, zurazki orain bertan merkealditan egongo dala edo, onda pizkat gehiagoan, hori ikusi dut, hortik. Baina, bueno, oso gomendagarria da, oso simplea da, bale? Nahiko ikusten duzu eta nahiko bisuala da jokoa berez, bale? Osea, menuak oso errez ulertzen dira, nola funtzionatzen duen, eraikitzeko sistema eta hori ikusi duzunez oso simplea da ulertzeko, baina dauka paradoxen zigilu hori bere zailtasun maila dekola, ez? Orduan, nahiko simplea da eramateko edo jolasteko, baina aldi berean oso zaila da aurrera eramateko, bale? Adibidez nirain gertatzen zaidan da, darmatemen hor gora bera ratutxo bat, eta ez dut lortzen arazoa konpontzen, baina saiatzen ari naiz. Bale? Orduan, berez oso simplea da, oso simplea, baina aldi berean zaila. Hau da, orduak eman behar dizkiozun joko bat besterik ez. Orduak eta orduak eta orduak eta orduak ondo ikasi arte nola demontre funtzionatzen duen jokoa. Ez dauka beste arazo
larririk egia esan da. Bestalde batetik, nahi baduzu, frogatu dezakezu nolabaiteko pirata izango litzatekena ez, eta gero gustoko baduzu, erosi eta jolastu. Horretarako zeuden antxinean demoak, hori zen bere momentuan ziren oso onak, ezak izagatik utzi zuten egiteari. Nik personalki asko mendatzen dizut joko hau, bale? Ez bakarrik padozen erako, Paradox nik asko maite dut, enpresa oso maitagarria da, itzelakoa gainera. Eta gainera orduak emango dizkiozu, benetan, gustoko baduzu motonetako jokoak eta bar, orduak emango dizkiozu. Orduan, bueno, zuk baloratu pizka bat, igual saio hauekin eta jokonekin eta bar, oza, zuzen honekin esan nahi dut, merezi duen edo ez duen merezi erostea. Eta zuk uste baduzu, gustatuko duzula jokoarekin, aurrera, gainera, ez da oso garestia, berez, atera zenean, jokoa espantabilitzartu eta 8 euro inguru bario zuen, nik erosi nuen, prepurtzesa egin nuen eta bar, oza, egon nintzen hilabete bat itxaroten ateratzera eta bar, eta ja erosita neukan, adibidez, bale? Oza, nik lehenengo egunetik daukat joko hau, gaina Paradox ez du txarto egiten ezer, ez du ezer txarto egiten, adibidez, jardin botanikoa eta bar, non dau, orain ez du topatzen, adibidez erekin hau, hemen dago komunitatea dela eta egin zuten izan zen, jokoa amaitzen zuten bitartean, komunitateari animatzeko, ostia, orain konponduko dugu, komunitateari animatzeko adibidez, jokoa lagunei eta bar komentatzea, eta gero eta jende gehiago erregistratu webgunean eta egin prepurtzeiz eta bar, eraikin berezi batzuk izango ziren, bata izan zen jardin botanikoa, beste bat izan zen jardin zen hau, beste bat izan zen Paradox Plaza, bale, orduan, bueno, nik uste dut merezi dutela. Ez dakit, zuk nola ikusten duzun edo. Baina, bueno, zuk baloratu, zuk pentsatu merezi duen ordaintza edo ez, 28 euro, edo, bueno, orain Steamen aprobetxatu nahi baduzu, bere apenetan egongo dela, ziur, bere apenetan ikusi dudalako. Bueno, aprobetxatu nahi baduzu eta behiratu, konprobatu, ustot dagoela minimo geian edo 30 minimo, horrek esan nahi du, 21 eurogatik edo hartuko zeizula jokoa, ez dagoela, bueno, ez dagoela txarto, jode, FX-eko joko gehienak, edo ia guztiak edo guztiak, 20 eurotan ateratzen dira beti. Hau da, ez da prezio txarra, ez da, oso garesti ez oso berke. Nik egia esan da, personalki gehiago ordainduko nuke, benetan, merezi du. Eta, hau, ala, mekauen, nik ikusi nuenean hau, ikusi nituenean bideoak, baina flipatuta, flipatuta, gainera maketa, dauka maketa toki hori, ostia. Ez dakit nola egin duten, baina maketa toki hori, da, hipermegabitxia, ez dakit, ez berdina, ematen dio bere, mekauen, errepidea apurtu dut. Ematen dio bere toke, bere grazia, ez dakit, bere grazia berezia edo, ez dakit, maketak eta bar ikusten ditutunean kaletik, ekin bat egiten ditutunean eta ikusten dugu, maketa, eta bere enkantu berezi hori dauka, ez dakit, nola saldu. Netan, bitxia da, bitxia, ez dakit nola saldu oso ondo egia esan da. Bueno, gainera oso ondo lortuta dago, oso ondo lortuta dago, jokoa. Eta ditu detailetxo batzuk, saio batutan komentatu nuela, adibidez, esnikila, uran, jartzen zara eta kamera, non zan, egiten zuela, kamera, adibidez urarekin, mendik ustut zala, nunbaiten izan zen kamera urarekin egiten zidala, gora bera, eta nik gatu nintzen, como, ¿qué me estás comentando? Mendik igual. Ikusten, oza, kamera gora bera egiten urarekin, uraren mugimenduarekin. Osea, mesedez, noizbaiten ikusi duzu hau. Porenia, ikusten dudan lehenengo aldia da hau, benetan. Osea, hori flipatuta geratu nintzen, ikusi nituenean kristaleskorekinetan eta bar, erreflejoak egatu nintzen como, osea, mesedez, osea, guatxotok ez dauka erreflejo horiek. Eta guatxotok, osea,
Watch Dog honen bikoitza balio du ia. Pezerako, osea, eta ez ditu reflejo horiek, benetan, osea, ez dakit, nik personalki benetan, lagun, osea, nik benetan personalki, gomendatzen zaituz probatzera, nahi baduzu egiten dugu, kompartir biblioteka eta probatzen duzu. Kaixo, txakur. Osea, benetan, nik gomendatzen dizut, asko orduak emango dizkizulako. Izango duzu engantzada total. Benetan. Ez dakitzuk. Nik ezin dizut baiesa. Nik ezin dizut esan. Ai, hiltzen naizela. Kauen sos. Markatu. Nik ezin dizut esan erosteko deserosteko, bale? Nik ezin dizut hori esan, zuk ikusi behar duzu. Baina badinotzut, alba duzu, merezi du, benetan. Asko, Paradox merezi du, bai Paradox eta bai jokoa. Benetan. Nik bihotzetik, gomendatzen dizuet. Bihotzetik. Eta hau bezala, Crusade King, Europa Universalis, orain aterako dute, egiruan aterazen egingo zutela Pillars of Eternity, itxura hona daukabe. Ez dakit, Paradox da gaur egun, nik uste, seguritate... Ama deika. Seguritate ematen dizun enpresa gutxenetarikoa, benetan. Nik personalki, alba duzu, gomendatzen dizut, erostea, benetan. Eta orain 2 minutu ematen daizkidazue, ama ditu dit oraintze bertan, mesedez. Oraintze itzultzen naiz, bale? Lagunok, barkatu.
A ber, bai, hor, markatu laguno, justo ama deitu nahu hor zuzen erdian. Eta ja ez daki zertan nengoen, konprobatuko du momentutxu baten ondo joatea. Usopa? Vale, bueno, igual laja dago eta bar, baina bueno, ezin dute zer egin barkatu. Badakizuen nire internet kaka mierda honekin nagoela. Suertez, hemendik gutxira esan digute, jarriko digutela hor fibra optikoa, 1 mega hor ondo jarrita, meka guen sos, hori bai izango dela, hor bai disfrutatuko dugu zuzenetaz, HD-an ondo egin da, meka guen tal. En fin, ez dakit zertaz ere nintzen hitz egiten, markatu. Dakit jokoa eta produzeri buruzela eta bar, baina ez dakit nun geratu nahi zen. Laburtzen, gomendatzen dizut erostea, biziada hemengo diozu, benetan. Kriston biziada, nik milaka joko ditut eta ez daukat denbora guztirako. Baina baina benetan merezi duela. Nik oso posik nago joko honekin. Hor daukatan postasun bat joko honetaz, ikusi nuen maketa efektu hori, super loko maketa efektu hori utzi zidan, super loko. Gainera, bi neska izan dira jokoaren desarrolladorak. Bi emakume, horrek tela, ikustea nola bizkanaka joko industria honetan. Badaude emakumeak ez, baina oraindik pixka bat behar bada ez dira hain markatuak edo ez daude hain bat ez. Pixkat gitxi daude oraindik behar bada, ez dakit nola esan. Badaude, baina mutil askoz gehiago. Beitu, joko hau bi emakume desarrollatu dute. Eta joan dira, molestatu dira, joan dira alde batetik bestera, erakinak begiratzen, kopiatzen, eta itxerako lana, benetan. Hanik txalokatzen diet, benetan. Eiroan konfirmatu den edo esan den beste gozatxo bat, ja horrekin ustutu lehen komentatu duela. Me kauen! Katxiz? Konfirmatu da, eta hori bai reservatuko dudala ateratzen denean gamen eta bar. Konfirmatu da Total War Warhammer Fantasyko jokoa hori izango dela grifoekin eta hori izango dela ez dut imaginatu nahi, osea benetan egongo diren milaka gauza ezberdina, benetan hori bai izango dela flipantea. Gainera nahaztea Total War bat eta Warhammer bezalako me cago en la hostia, ez dut lortzen negatiboa kentzea, Hori, nahaztea Warhammer eta Total War bezalako bizaga. Hori izango da, benetan, hori izango da. Ondo egiten badute hori izango da. Flipante ez urrengokoa. Flipante ez urrengokoa, ondo ateratzen bada, izango da la hordi, baina la hordiga, hor, simpleki, inolako... Baitu, positibo orain, ondo. Hori izango da ondo ateratzen badute, ostia. Gainera bere zailtasun maila dauka holan moto horretako joko bat egitea. Ostria, Ostria. Ostria dauka bere nivela. También lagun mojón del Airsofta. Quiero Airsoft nahi zu. Gustoko daukat, joe. Airsofta ez badakizue da paintball antzekoa, baina erabiltzen dira margo bolak erabili beharrean, erabiltzen dira PVC-ko pintura, PVC-ko bolak, eta seguritatearen aldetik 1000 aldiz askoz ere nagusiagoa da, benetan. 1000 aldiz behartzen dizute begietako babesa eramatea minimo, bai edo bai. Kontrolatzen dira replikak partidazio baino lehen, munizioa, gainera PVC-ak dira
biodegradableak dira, orduan naturarekin be askoz ere hobeto, eta, osea, benetan. Frogatu, nik frogatzekotan nago, eta ez dakit noiz, aizofan egin nahi dut, aizofan nahi dut. Ostia. Erekinekin dekogu arazo larria, benetan. Joaten, nire ustez, joaten ari dira... Oiba, behitu? Aiba, sos! Pinitxale! Joaten ari dira nire ustez, gero eta gehiago beste gunera. Eta behar bada metroa egitea, ez litzateke ideia txarra izango, metro linea bat edo. Zauen? Eguko deko bereikin txo batzuk. Hau be. Hau dagoela, egin gaixorik daudela. Eguko ditugu. Gaixotasunak ez jotzeko. Gari hospitalak eta dena ditu da hurri, osea. No, hemen, bale, zakarrontxea dela eta bat, bale, uler dezaket, bale? Ez que behitu, mesedes, osea, Watchdog ikasi, jodo, behitu! Osea, Watchdog, osea, Call of Dutyan ikusi nuenean Advanced Warfarean izan duen, noiztik Call of Dutyan jarri dute hau. Eta izan zen como, osea, noiztik! Zaren atarko dute Black Ops 0 eta ez dakit erosiko dudan. Igual etxagonko dut pizka bat, itxura hona dauka, zombie kampaina propio izango du eta bar. Baina igual etxagonko, ez que behitu, behitu, mesedes, amatxo maitia. Zerako super eraikin. Hori, ez dakit, ziurazki txarongo dute azeran ateratzen dune eta gero piskat aurrera goroziko dut Black Ops 0 guztoko badaukat. Bitxia da, izango da, zombie kampaina berezia izatearena. Benetan, hori izango da nahiko interesgarria, ondo ateratzen bada, osea, kampaina propia eta gero zombie kampaina, ojito. Ondo ateratzen bada, ojito. Saka. Fuera, venga! Gutxiago, nekin gutxiago. Me cago en la óspera, beti, osea, beti errepidearen bat eraman behar dut, Benetan. Beti errepidearen bat eraman behar dut. A ver. Zatuko dut honekin. Eskera, Erekinekin ez dakiz zer demonte gertatzen dan, benetan. Metodo, igual linean nagusiago bat prestatuko dut. Eta landa ere, osea, ez dugu lortu 52.000-etara heltzea, osea. Benetan. Ez esperatuta dago 52.000-era heltzeko, jode. Fuera. Eta guzti hau lehen zen, la hordigan genuenean. Zer demonte gertatu da? Gauzan? La super... Gertatu da gune guzti... Heliportua eta guzti. Buaaaa! Txabal. Heliportua eta guzti hemen, helikopteroak. Galako nivela. Venga, peska bat. Afuera. Bizirtarzuna ez zora baina arteko eguna. Lalara Simbaliz. Fuera. Fuera, hemen egingo dugun, hemenik eta metro beltokitxo batzuk. Gatuko gara guzti horri konpontzen, igual horri be
laguntzen gaituela. Metro gertokiak. Egingo dugu bat hemen adibidez. Zonalde honetarako. Beste bat hemen. Bat hemendik. Hemen. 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 Hona. Saiatuko gara pizkat hemen erdigune honetara hementxe. Hemen. Hemen. Mendik joango dauna. Dugu metro gertoki bat. Ez dago dirurik. Hartuko ditut hirurak bada espada. Beharko ditugula. Metroa danean. Vale. Eta orduan hemendik berriz honaino. Zera punturaino. Ez dakit neu, Hemendik beste bat jarriko dugu. Vale, eta orain komunikatuko dugu. Hemendik. Hona. Hortz. Hemendik. Hona. Eta hemendik. Hona. Hemendik. Hona. Hemendik. Hona, eta hemen egingo dugun izango zen repag. Bila, hau nola zan, igotzeko... Nago movida bat, eta dira, uda. Es demasiado pronunciada. A ver, hemen pizkat pentsatu behar dut, Metroak egiten ez naiz trebeata. Ona ateetzen badut eta egiten dut. Pero bera egin dezaket. Ezin dut, nire dena, amendik ona pasatu. Hori da. Hortz. Ona ekarri eta orain. Gora. Eta ona, hori da. Orain bai. Fiskate arraro geratzen zaigu, baina bueno. Dagona da. Hemendik ona doa. Eta gain, hemendik. Zein alde hobeto, Vale. Baina ondo. Oen ingo dugu bera. Gora. Egon, hemen nago ingeniari tekniko bezala. Ingo dugu zuzenean, ona, adibidez, eta hemendik. Ingo dugu bi urgunetxo bat. Eta ingo dugu gora. Eta gora. Hortz, kostatu zaidana. Vale, ondo. Halako bihurgunea raroak egitea batzutan.
Ona. 6 por semana metros. Joder, metroa nahiko mendik ona. Hori bueltarako utziko dugu. Hemendik ona. Hemendik ona. Eta hemendik ekarriko dugu eta orain. Zna utziko. Ekagui. Zna utziko matarile lirelo, lirelo, lirelo. Bale, orduan egin behar dudan da. Kendu. Kendu, hemendik ez. Eta egin behar du, epa. Hemendik. Ona. Orain, hemendik. Ona. Eta hemen arazo berbera izango dut, eta nahi zonetaz konturatu. Hau txiko. Ona. Ezin dut. Hau da pentsatzen ari nintzena. Hori da, betik basatzea. Simple. Baina, egokia. Bale, eta orduan hau hemen, hau lan egin beharrean. Egin duguna izango da, hau kendu. Hau hemendik ekarri. Holan. Eta hau hemendik. Bi. Hortze. Eta orain, bi. Hortze. Eta orain lerrotxo bat sortuko dugu. Hasiko dana hemen. Ona. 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 Mendik ona. Mendik ona. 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 Ez dut bat bera bezaltatu nahi. Beraz, orain. Ona. Ona. Mendik ona. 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 Amentxe. Eta amen. Eta listo, hori da metro bat sortzeko berdana. Berdan guztia. Eta horrekin metro bat egin dugu. Horren, itzuliko ditugu. Hau eta hau. Tengo dugun izango da, ben industria dena pizkat pikutara joan dala. Berriz ere. Kendu. Fuera. Campora, venga, guzti hau. A ver. Eta metro berria sortu dugu, metro linearri bat, herri guztia gutxo gora beratzen duena. Hori ondo, landetarako eta bar ondo, jendea hobeto mugituko dalako. Venga. Ea guzti hau pizkat gora doan. Eta metro eta bar behar duen mugimendua eragiten du. Ez que, behitu, transporte publikoa super gutxi mugitzen ditu, super gutxi. Tren adibidez,
Bale, ez dut egin trenbide lan nagusiki trenbide bat herrian zehar. Ez dakit basko merezi duen nire puntotik. Joder, mendo de 2 metro iaia itxatxita. Bueno, gustotarako dena bezala. Margitxi, ja, ostia. Iaia... Dena usteko mementu aldu zaigu. Bitu ferria. Bueno, hau pizkat zinezgarriagoa da. Alanda ere derrape hori. Gutxenez pizkat zinezgarriagoa da. Ez dure ematen erekin guztia horrete hor. Pumba! Eta bueno, eta hemen bukatzen zaigu Cities Skylines-eko mini saiotxoak. Espero duzuen guztoko izatea jokoa. No, nahiko urrun heldu gara. Ez du azkenean urrengo nivelera heldu, baina, bueno, egin dute egin ahal izan dudan guztia. Espero duzuen guztoko izatea jokoa. Momentuz igual bada hemen ikutsiko dugu hau. Egingo duena izango da konprobatu zelan ia zuek galderaren bat gehiago deko zuen eta lakorik, bale? Suposatzen dute zetz. Maten du zetz, bale, ondo. Eta, bueno, atitu erretik edo zozer botatzen duzuen. Zozer bota duzuen maten duenez. Fast fly? Ze hostias. A ber, tuit bat heldu zait hortik. Ez duen hau zuena, uste dut. A ber. Espero dut, Xabi, komentatu dizudan da lehen jokoari buruz zure laguntza askoa izatea. Benetan. Espero dut. Era zu tokatuko duzu... Ez dakit norena den, gero begatuko dut lasaitasunez horren gaiotik. Eta hori, onarte gaurko zuzena. Zakit beste gunen batetan edo, aldudanean gehiago egingo dudan edo ez. Ikusiko dugu. Besterik gabe, gustoko izan bauzue hau, bakizu zein behar duzuen. Eta dudak edo aba, joan botatzen lasaitasunez, joan gonez erantzuten aldudan erritmoan. Eta besterik gabe, espero dut dena gustoko izatea. Hau zuzenean ez duzuneok ikusi, berrigotzen denean ikusiko duzue. Eta, bueno, hori da dana. Besterik gabe, urrengo lagunok. Agur.